Historikoki, nik ezagutu dudan fase guzti horietan, beraz, 70-etik 80, mende honen lehenengo 10 urteak barruan hartuta, nik uste gure dinamismoa, bi elementu batera doaz, profesionaltasuna eta militantzia batera joan direla, eta nik uste doazela orain ere, ez dute dudarik egin nahi, baina oraingoa gutxiago ezagutzen dut. Eta hori oso importantea da, hori frogatzeko egin ditut nik batzuk, hartu katalana bere hizkuntzaren arabera zenbat produzitu duten, zenbat ez, gallegoa berdin eta bar, eta gu ateratzen gera hor nagusi. Beste arazo bada, produkzio hori edo ekoizpen hori da nola esango nuke, gure argazkia bada, baina argazki horrekin konformatzen gara, edo hori aldatzeko ahalegin gehiago egin behar dugu. Hori beti bultzatzen dut hori, gehiago egin behar dugula, aldatu behar dugula produkzioaren egitura hori. Hori aldatu beharra daukagula praktikan, baina hori praktikan hori agertzea ez da editoreen arazo bat. Liburu salduko balida editore produzituko lukete. Eta azkenean gizartean ez dira saltzen. Orduan aztertu behar da gizartean zegatik ez dira saltzen. Ze gizarte bizi dugu, hori da, hortik datorren hurrengo galdera, ez da. Zer konsumitzen dugu, euskaldunok zer konsumitzen dugu euskeraz eta zer konsumitzen dugu erderaz. Batez ere gaztelaniaz. Eta kezkagarrian ere hori gertatzen zait. Zergatik unibertsitateko gai guztiak, hori da, giza eta gizarte zientziak. Horrela, hor kokatzen dira gai horiek guztiak, ez da soziologia dela, psikologia, dena. Unibertsitateko guztiak, departamentu guztia pasa, horietaz oso gutxi produzitzen da, euskeraz. Eta produzitzen dena oso gutxi saltzen da. Produzioa ez dator editore profesionalen gandik, baizik gehiago dator edo instituzioetatik, edo elkarte eta holakoetatik, eta eskertzekoa da, hor egiten den ahalegina, baina ez da iraunkorra eta horrek ez du bermatzen etorkizuna. Etorkizuna indartuko deni bide horretatik, eta hor ere beti gaude puntu berean, eta nik uste hori bada errealitatearen isla eta niretzako ispilu txar bat. Kontu egin dezagun gure herri oso zatikatua dela. Administratiboki ezagutzen dugu, nola den, euskararen herri hau oso zatikatua da alde batetik hori. Eta bestetik, ez dauzkagu, tresna bateratzaileak ez dauzkagu. Hasieran hartu zen erabakia oso ona izan zen. Zera, irakaskuntza, Eusko Jaurlaritzak, hartu zuen orain komunitate autonomoa zarinez. Eusko Jaurlaritza eta irakaskuntza eta telebista. Hori dira oinarrizkoak, biak. Gertatzen dena da, iruditzen zait, esate baterako telebistara etorriz, eta irrati telebistara etorriz eta bar, eta pixka eta aparte utziko nuke Euskadi irratia, aparte utziko nuke, baina beste joko batean daudela. Hau da, hasierako eztabaidaiek ezagututa eta zertarako telebista bat, eta guzti hori gogoan daukadala, nik uste gehiago integratu behar zirela euskeraz egiten den kulturaren berri informatzeko eta hori indartzeko. Eta ez dute praktikamente ezer egiten. Askotan dira telebista espainol baten kopia. Eta hori nik uste huts egin duela horrek. Orduan, hori ez daukagunean, estatu tresnek ez dauzkagunean, transmisioa zaila da. Daukagunean, testu liburuetan gehienak Espainian egila direnean, eta beraz horientzat Frantzia endaian hasten denean, eta bar, eta gero ematen ditutzen edukiekin,
zaila da hortik euskaldun zera batzu sortzea, ez dakit nola euskaldun abertzale edo euskaltzale batzuk eta sortzea, zaila ikusten dut. Eta nik ematen dut esadoterako, gaur egun gazte jenteari galdetzen diozu zer ezagutzen duten gure garaiari buruz, zer ezagutzen duten ez dakit zeri buruz, eta informaziorik ez daukat, Nire seme edo adina eduki dezaketen jentearentzat oso arrunta dena, ja gazteak, orain karrera bukatu berriak, ez dakit norden ere. Eta esaten dut, orduan transmisioa nola ziurtatzen dugu? Nola bermatzen dugu guk azkenean gure balioak, komatxoen artean balioak ulertuta, gure identifikazioak, gure informazio adeti behintzat, ez da? Horiek jente guztiaren eskura jartzea. Estatuak beste indar batzu dauzka, estatuak beste modu batera funtzionatzen du, eta da xirimiria bezala, ez dauka zea bat egin beharrik, ekaiz bat izan beharrik, da egunero, eta azken batean, zure pentsamentua hortxe formatua edo konformatua gelditzen zaizu. Guk tresna horiek ez dauzkagu. Eta besteak dauzkagunak utxe egiten digutenean, nire ustez, utxe egiten digutenean, nik hori beldurrez ikusten dut transmisioa eta horregatik kezka hori handia daukat eta ni saiatu naiz nire eskasian batzuk aportatzen, ekarpen batzuk egiten, hori ziurtatzeko behintzat, jentea behintzat nahi badu nun begira eduki dezan, zailtasunik gabe. Historia bizia hor kokatzen du, bai. Bai, historia bizian, da azkenean guk ezagutu dugun eta goendi biziri dagoen jentea, beraz, ez azterketa bat autore bati buruz, hor zehatua da, bai. Eta beste gauza bat esango dizut, ez da nire kezka bakarrik, jakinen hori kolektiboa izan da. Bidegilea zaila Joseba Intxausti sortu zuen. Eta Mari Carmen Garmendiarekin, bidegilea zaila sortu zuen eta begira zera izan duen. Eta hor ere, autore pila baten, jentearen eskura dago, autore pila bat. Beraz, ez dauka azterketa, ez dauka investigazioen beharrik. Baina eskura daukan hori, berak zehatu dezan, zerbait sortu behar da horrako bidea errazteko. Errazteko, zerbait sortu behar zaio barruan jenteari. Eta nik hori gabe ikusten dut jentea. Ez dago informatua eta ez dago formatua perspektiba hortatik. Eta horrek alde batetik esaten dit, eta gure lan guztia, gurea. Eta hori egin kontu horren kontzientzia gure benauraldiak edukitzeko motiboa badauka. Gu abiatu gera euskal kulturan aurreko benauraldia ezagutu gabe eta haren kontra. Erda esaten den bezala, kraso error, klasikoa esango luketen bezala, kraso error. Baina hori hola eze da. Guretzako etxairik handiena ziren gure aurrekoak. Gerra ostean hemen gelditu ziren, hemen zeuden eskualtzaleak. Gero gainera euskara batuaren arazoa sortu zen, gero edo derrefrente sortu zen, oroz esanik ez, batzuk alde batean eta bestean. Baina orduan haiek ordezkatzen zuten mundua, ez zen gure mundua, gu beste mundua nahi genuen. Arazo objektibo bat ere bat zegoen, baina gero arazo zea bat ere bai, politiko, estetiko, gauza pila bat zegoen bi belaunaldien artean eta guk aurreko belaunaldien ezer jakin gabe abiatu ginen. Gero deskubritu dugu aurreko belaunaldia. Eta beraz, beranduegi ez dakit, baina berandu bai. Eta hori ez dadila orain gertatu, hori da nire kezka. Ez dadila orain hori gertatu. Eten hori, haustura hori ezagutu dugu guk, eta ez da bat ere ona.